Kaixo, bale, adierazpide grafikoan funtzio bat marrazteko ikasi behar dugun bigarren puntua da simetria. Hau da, ikasi behar dugu ia funtzioa simetrikoa den. Ze simetrikoa bada, oso laguntza ona izango da gero marrazkia ondo egiteko, bale? Bien, funtzioa izan daiteke simetrikoa ala ez, bale? Igual ez da simetrikoa. Simetrikoa bada, izan daiteke simetriko bikoitia edo simetriko bakoitia. Biak funtzio berean ezin dira egon, bale? Bikoitia bada, ez da izango bakoitia. Bakoitia bada, ez da izango bikoitia, bale? Eta batzutan, gertatzen zaigu, askotan, funtzioa ez dela ez da bikoitia, ez da bakoitia, orduan ez da simetrikoa, bale? Bien, zer da simetria bikoitia? Bueno, marrazkian, nola jakin ia funtzioa bikoitia den ala ez? Bueno, simetria bikoitia badago, bale? I ardatza ispilu bat da, bale? Eta orduan, funtzioaren ezkerreko marrazkia eta funtzioaren eskumako marrazkia berdinak dira, bale? Orduan, nik ezkerreko zatia marrazten badut, nik badakit zein izango den eskumako zatia, simetrikoa delako, bale? Orduan, hau da ispilu bat egongo balitz bezala, bale? Tolesten badut funtzioa i ardatzetik, bale? Bi zati horiek berdinak izan behar dira, bale? Venga, eta zer da simetria bakoitia? Simetria bakoitia badago, 0,0 puntua izango da simetria ardatza. Hau da, 0,0 puntuan simetria agertzen da. Orduan, kuadrantekin jolasten dugu. Hau da, simetria bakoitian, lehenengo kuadrantean eta hirugarren kuadrantean marrazkiak berdinak dira, bale? Edo, bigarren eta laugarren kuadranteen artean. Hau da, bakoitia bada, bigarren kuadrantearen marrazkia eta laugarren kuadrantearen marrazkia berdinak dira, bale? Orduan, simetria agertzen da lehenengo eta hirugarren kuadrantearen artean edo bigarren eta laugarren kuadrantearen artean, bale? Bueno, orduan, hori importantea da, gero, pues bueno, jakiteko nola marraztu, bale? A ber, matematikoki, nola jakin aldut nik ia simetria bikoitia edo bakoitia dagoen. Bale, lehenengoa da kalkulatzea izate eremua. Zuek kalkulatuta izango duzue lehenengo puntuan. Kasu honetan, adibide honetan, izate eremua dira zenbaki erreal guztiak. Behekoa, izendatzailea, ez da inoiz izango 0. Orduan horregatik, izate eremuan zenbaki erreal guztiak daude. Orduan, hartu behar dugu izate eremuan dagoen puntu bat, adibidez 2 puntua. Eta ordezkatu behar dut 2 puntua funtzioan. Bale. Kasu honetan ordezkatzen badut, hau izango da 2 ber 2, menos 2, zati 2 ber 2, plus bat. Hau da, 4 menos 2, 2, 4 plus bat, 5. Bale? Hori da lehenengo pasua. Bigarren pasua, ordezkatzen dut funtzioan, zenbaki berbera, baina negatibo. Hau da, 2 hartu dut goian, pues orain aldatzen diot zeinua. Eta ordezkatzen dut funtzioan, zenbaki berbera, baina negatibo. F de menos 2, kalkulatu behar dut. Orduan, isa jarri beharrean jartzen dut menos 2. Pues menos 2 ber 2, menos 2, zati, menos 2 ber 2, plus bat. Hau da, 2, zati, 5. Bale? Eta hirugarren pasua da kalkulatzea funtzioaren balorea 2 puntuan eta emaitza daukadanean aldatuko diot zeinua. Hau da, kalkulatu behar dut menos F 2 puntuan. Orduan, utziko dut minusa kanpoan, ze azkenean erabiliko dut, eta ordezkatzen dut funtzioan 2. 2 ber 2 menos 2, zati 2 ber 2 plus bat. Hau da, menos 2 zati 5. Orduan hau da, menos 2 5. Bale? Orduan,
simetria bikoitia egoteko, bi hauek berdinak izan behar dira. Hau da, F bi puntuan eta F menos bi puntuan berdinak izan behar dira. Kasu honetan, nik ikusten dut hauek berdinak direla. Orduan, bikoitia da, simetria. Bale? Bueno, bikoitia bada, ez da izango bakoitia. Baina, bueno, esango izuet, zer gertatu behar da bakoitia izateko. Bakoitia esateko, bi hauek berdinak izan behar dira. Hau da, ordezkatzen badut funtzioan menos bi, hori izango da berdin ordezkatzea funtzioan bi puntua eta zeinua aldatzea. Kasu honetan, bi bosten eta menos bi bosten ez dira berdinak. Orduan ez da bakoitia. Bale? Ez da bakoitia. Bale, laguntza ona da orain esango dudana. Funtzioan izaren berritzaile guztiak bikoitiak badira, orduan funtzioa simetrikoa izango da eta simetria bikoitia izango du. Bale? Orduan, izarekin dauden berretzaile guztiak bikoitiak badira, berretzaile guztiak bikoitiak badira, orduan funtzioa simetria bikoitia izango du. Simetria bikoitia izango dugu, bale? Hori pista izan daiteke. Bale, beste adibide bat jarriko dugu. Adibidez, funtzio honetan, izate eremua izango dira zenbaki real guztiak minus bat eta bat puntua. Orduan, hartu behar dut, izate eremuan dagoen puntu bat, adibidez, bi puntua. Eta ordezkatzen dut funtzioan, bi ber iru, zati, bi ber bi, minus bat. Hau da, 8 zati iru. Ordezkatzen dut funtzioan, menos bi. Hau da, hartzen dut zenbaki berbera eta aldatzen dio zeinua. Eta ordezkatzen dut. Orduan, hau izango da, menos bi ber iru, zati menos bi ber bi, minus bat. Orduan, hau da, minus 8 zati iru. Bale, eta orain, kalkulatuko dut F bi puntuan eta ebazpena edo emaitza aldatuko dio zeinua. Osea, menos bi ber iru, zati bi ber bi, minus bat. Orduan hau da, minus 8 iruren. Orduan, kasu honetan, F de bi, F menos bi, desberdinak dira. Orduan, ez da bikoitia. Bale? Eta kasu honetan ikusten dugu F de menos bi izan dela menos F de bi. Orduan, berdinak direnez, bakoitia da. Bale? Orduan, hiru gauza hauek, hiru kalkulu hauek egin behar ditugu, konprobatzeko ia simetria dagoen ala ez. Bale, ebakitze puntuak. Hasiko gara kalkulatzen OX ardatzarekiko ebakitze puntuak. Barkatu. Bale, I ardatza non dago? Hemen, ez da? X ardatza non dago? Hemen, ez da? Bale, orduan, OX ardatzarekiko ebakitze puntuak ze ezaugarri daukate? Pues, izaren ardatzean dauden puntu guztiak bigarren koordenatua 0 daukate, bale? Adibidez, el bat 0, el bi 0, el iru 0, el minus bat 0, el 0, 0, beti bigarren koordenatua 0 da. Orduan, I beti izango da 0. Orduan, funtzioa berdin 0 egiten dut. Hau, pasatzen dut beste aldera biderkatzen, eta zeozer bider 0 izango da 0. Orduan, goikoa 0 izango da, hau da, x karratu izango da bi, orduan, x izango da más menos erro bi. Orduan, badaude bi ebakitze puntua, erro bi 0 eta menos erro bi 0. Bi horiek, bale? Orduan, OX ardatzarekiko ebakitze puntua kalkulatzeko, funtzioa berdin 0 egiten dugu eta despejatu egiten dugu izaren balorea edo baloreak. Igual ez dago,
baita ere, ez dago beti ebakitze punturik, batzutan ez daude, bale? Bien, hoi ardatzan. Zer gertatzen da hoi ardatzean? Pues hoi ardatzean, hor dauden puntuek ze ezaugarri daukate. Pues lehenengo koordenatua 0 da. Este es el 0 menos iru y el 0 iru. Orduan, beti x 0 da. Orduan, hartzen dut funtzioaren ekuazioa eta ordezkatzen dut funtzioan x 0. Hau da, 0 karratu menos bi, zati 0 karratu plus bat. 0 parkatu, 0 plus bat. Vale, es que hemen falta zait el karratu, vale? Bien, goian ondo dago. Vale, 0 karratu plus bat. Orduan hau da, menos bi zati bat, menos bi. Osea, 0 menos bi izango da hoi ardatzarekiko ebakitze puntua. Beti lehenengo koordenatua 0 izango delako, vale? Orduan, OX ardatzan ebakitze puntua kalkulatzeko, funtzioa berdin 0 egin behar dugu, eta gero despejatu egin behar dugu x. Eta gero, hoi ardatzean ebakitze puntua kalkulatzeko, x 0 izango da, eta ordezkatu behar dugu funtzioan 0a. Vale? Oso importantiak dira ebakitze puntuak, bigarren mailan batxilergoan erabiltzen direlako askotan azalera kalkulatzeko eta bar, eta, bueno, marrazkia egiteko importanteak dira, ze badakit funtzioa pasatzen dela puntu horietatik, bale? Bale, pues orduan, lehenengo 3 puntuak ja bi bideo hauetan ikasi behar dituzue, edo ikusi dituzue. Orduan, orain, falta zaizkigu beste 3 puntu batzuk. Laugarrena dira asintotak, bosgarrena gorakortasuna, beherakortasuna, maksimoak eta minimoak, eta 6garrena ahurtasuna, ganbiltasuna eta inflexio puntuak. Vale? Orduan, oraindik falta zaigu asko, ikasketa bukatzeko. Animo eta eskerrik asko entzuteagatik, mila esker, benetan. Agur!